ikuste genuen hoize gu baino zarragok jakasi denak aiziela lokaletan da sartzen eta ge oso forma polite izan baita neskakin da arrimatzeko edo esango dut, zeka, ordu nebiltze ginen, pensa, guaino, 28 mutilikako harrilan, ordu ne, dena mutilek, eta neskake aparte. Eta gu baino zarragok eta ikusi izan ditugu, kao, lokal bat hartu iguala undi xamarra, eta denan arten, oman diken, diru gehiagin nola ezken duken izaten, ba, denan arten patu darren, besteko harrila batekin, igual neskako harrila batekin ojuntatu, eta denak lokalen. Eta hori probatu izan dugu esperimentu baita ere, neskako harrila batekin lokala konpartitu gure kasunetan, oso ondo batea, baino ez daute joku baino zarragok eta badaude Tolosan kasilla kuadrilla bat induenak lokaletik hasi mutil batzuk gaina eskola diferentetakok eta edade diferentetakok eta uan ja kasi dena kuadrilla bakarra bihurtu duena lokalangatik. Nik ikusi eta azken urte hauetan emakumea batez ere 30 urte, 25, 35 urte bitarteko emakumeak eutak gehiago aidean animatzen da. Nik uste eta lare bai asko gal udaran ikastaro batino ikusi eta gero hobetu nahi hori da orduan entrenamendu hobeko oso ondotortzea, no? Azkenen ba pixkat hobekuntza hori baiteko. Azkenen surfa kirol nahiko zaila da orduan udaran bakarrik egiten duzu eta ikastaro bat ez duzu inoiz ikasiko. Berdezu pixkat jarraipen bat ondo ikasteko. Horrei, herria arrantzata badago, importantea arrantzago da. Baina, igual ez lehen bezala, ez? Ez, bai gutxi, baina arrantzatari lehen gaur eta negonez batekin komentatzen eta esaten zuen, joen ere garaian arrantza ona bazen, nabaritzen zen arrantzaleakien semiak etortzen zirar playera berrikin. Eta arrantza ona euki bute, eta txarra basuten, pues dendan iten zen apuntatu, ez zutelako nondik atera, ez? Guain ez da inbeste ikusten, guain arrantzan ez dago Hondarribiko proportzio asko txikiko bat bizi da arrantzaz. Eta bestia, pues beste lanetan saiatzen gera. Eta itsasoakien influentzia nik berez, bizi izan naizenean Barrenen itsasotik urruti bota du faltar. Eta itsasoko influentzia ba, nik uste igual ere kresalak ere eropuntu hori ematen duela Hondarribia. Ba, hola, eropuntu bat hori zaten duzu. Eroaizia. Eroaizia den itsasotik etorki dena, menditik etorki dena, baina zer batxe bat dela. Pilotoan da lan, bueno. Kampotik emoten dago, hori, da, dan askok pentsetan da, bertan mundun ez da behienak pentsetan da, ba, hor jutizaria albon, da, ba, pasiun zua izela. Baina, bueno, kopilotoan biharra nik ustetik importanti dala, da, lehenko azten da, ba, pixka karrere organizau, da, normalen kopilotoan partetik izaten da, ba, inskirru zinek egin, hotela gartu bai edo zozen bai da, pixka karrerea antolatu. Ni musikarra naz, eta kirotez kuadrien musikarrak eta gernikarrak, ez? Joera, haundiz dukidoguleko gernikerako. Eta nik pentsen dut hemen musiken, gure artien, euskera amailie edo herriko euskerie mantentzen dala oso ondo, gaztien artien, edo nire generazio ja ezain gazte edo ez dakit zer garen honen artien eta kuadrilen behik usten dut espresinoetan jentieri ba, burleiteko bakatxondioko giro horretan eta hor ba igerteinaku ba oso leku euskaldunetik gatozela edo lan. Barraun jikie ze oroitzen naiz, bertso eskolan hasi aintzinetik ezagite dukiko niten bortz edo sei urte, baina oroitzen naizen gauzu da, bertso eskola hasi baina aintzineko egunean, ganintzela mangana negarrez tarrenela. Ama, nasi bat naiz bertso eskolan ez bakit idazten tira kurtzen da. Ama gertzen da, ama nola, sai moldatuko zara.
Eta, bai, arruntxikien nintzen, horitzen ez nire bertso eskolan, denak zirela ni baino aiseko eskorragokoak, eta beti nien ez horitzen, baino anekdota bezala, kontatuko datzet, erten autela, bueno, lehenengo egunean edo, jarri ziaten aulki batean, eta bertzeak kantari, eta orde momentu batean, igo nuela eskue, eta estitxu arozena zen ere irakaslea, eta renuela, baina estitxu, nio izatara torre nahi zona, eta izatera mazteta bat, nini dut kantatu, eta bertzen, bueno, bueno, venga, eta orde batu zatoan, bertxota baino, bai, beti izan omen dut olako desparpajo, edo, bai, ora, bai, eta hori itzapen hori badut. Ikusterako orduan, bai, pues, egi garrateko guztien zait, alba aurrin egon, jale guzien, hori, ba, espanago lehertua doola, bai, guztien zait jale guzien. Eta bada batzutan, igual zait, musika hitu eta eskidot, minio bertzu batzutan igual aurrin, minio guztien zait, hain naiz dena begira, minio begia, zin, hola, ukerke da erran, errateko modun pixko betire, baterira, hori, fijatzen naiz, bateria. Batzuk erran izan digute, minio zuek limitatzen zate bakarrik trikitixera, eta arrazoi dute, eta aditu beharko zenuten bertze musika estiluk ere, aitz gutxia ditzen dugu bertze musika estilua. Eia da, Hori, arrazoite, bai. Eta ala da, minio ez dakit, beti gure trikitixak eta gure testu gure igual beharri sentitu bertze deus aditzeko. Igual egunen batin azkatuko gara honekin, eta ordu nasiko gara. Ikatxe maiten dut gu gehiago egiten girela egoalderat. Adibidez, adibidez hor izan naiz, adibide apestaz, eta gu gehien bat apestaren zaten ez nio izan naiz lekeitioko pestetan, eta harri ginen, gainera ezen hain izan den, eta harri ginen guk pentsatzen gure egiek ez dira asekoan, heldu gola pesta batera nun ez den nio ez asekoan egoaldekorik. Hatsi baita dut guk egitxako behiten girela. Eta gure ikusten da, egia. Edo ez ditugu ikusten, edo joiten dira beti behar lekuetara, ezakiko behar ba. Nire ikuspundua da, ipar aldekoak, gu hasteko joiten girela gehiago egoalekorat, egoalekoraz. Gauza bera jenote da. Ez, nik aipatu bat dut, lekeitio justuki jaiten ginoen, ari zena meze gari zirezte, ipar aldetik edo gari zirezte, bai, bai. Nik amasi urte nitu harik, aski agarra zen Bilbora joita aurra iren ustut hori urteko gazte bat entzat Bilbo hori beten dela, aixako joiten gira urkunako beste ditera bai. Gaur egun atxo behitun gazteak, bertso mundeko gazteak biziki elkartuak direla eta hor paper biziki jantzutsua jokatute bertso dalekoek. Eta importantea izan da, nortez hor ere izaitea ipajaldeko jendea udalekoietan. Me gazte horiek jiten dira, bai honara heldu dira bertso saioak entzutera, gu izan gira mugitu girenak egoalderat, eta horiek ere heldu dira. Pesta batzuetara, EHZ-etara, Euskal Herria zuzenean era, tak, jintziren. Nita strifatzen dik, dira mustegun neska ezer bat igazna asaltzen benon. Eta gu elhesten aiguntian neskatila horren anaia ekin. Eta gu, eta hegoaldetiarrak zutian hori ez ginean untsa alkar komprenitzen. Eta gu erriz karkasaz aiguntian gu hartin betian aizela gazna xartzen. Eta hori neskatila horren anaia, ez tig dez komprenitu zentako erriz aiginen. Eta erran diot, bai, ene anaia aizela be arre bai gazna xaltzen. Eta haik ustuk hendik erraiten gineik gazna xaltzen, erran haitzi da ligatzen. Erran itak, ziek hola erraiten duzi, guk erraiten duzi gu, ez dakit nula zen, txartel zerbait. Ez dakito. Bo, hala, jordin gehoztik erri egiteko bai erraiten diagin gazna xaltzen.